Gabon beira zaituguna, astera doa jarduna, gaurko saioa Samaniegotik eman aizaizuna. Mastien erresuma, sarri askotan entzuna, gaur bertatik pixkat gehiago, ezagutu nahi deguna. Gaur bertatik pixkat gehiago, ezagutu nahi deguna. Gabon, Samaniego! Gabon! Egunon, sasio? Egunon, sasio. Ze moduz? Ondo zan berko? Kien dizatoz? Ikeatik landariak ino, ze kristo? Adornoa. Adornoa? Uste nuko saltzeko zala, eskerrak. Sasio, adornoa. Ia esmatzen duzu ze landarea dago. Oizea, no me olvides, oitako landare, bat izango da? Zer? No me olvides, bai. Zertan no me olvides? Landaria bado, no me olvides. Bai? Maite mindutan dauden entzako edo, euskalo zein entzako izakoan. Hau ez da no me olvides. Oizea, fikus oitakoek. Fikus? Bai, bide. Ulertzen duzu landareta sala? Zeo, zati, laun batek landare bat erregalatu zen etxeako, zinta eo fikus oitako bat, eta buadak atetxen jarrita. Gaina, zea, fikusa gure estiloko landariak adizkide. Zati? Ba, urte osua urik edan gabe aguantatzen duelako. Bai, bueno, utzi hortxe karretera bazterrian adizkide. Hola, kotxen bat pasatzen bada, saldu jozu. Karretera noterian meloneru bezala. Bueno, adizkide, osondo. Bueno, sasio, nun gaude? Gaur, Samaniegon adizkide. Samaniego horratzean, herri politaskoa. Politaskoa. Arabako Rioxan. Bai, jauna. Bueno. Eta freskeran. Pentsatzen de, gaur Samaniegon etorrita. A mi me gusta. Atea, me cago esos. Hecho redoblingo de taberse la crianza o gran reserva. Hostia, ura. Samaniego etorrita ura eatea. Oizea kamerosa jonda usoik ez botatzea. Sasio, ardoa gero ere edango zeuraski. Espero deu. Beraz, egun azteko, ura. Solan de cabras. Solan de cabras, joño. Eta herria, auskalo. beteta Cuenca. Me cago en sos, oidan aian eskeo Cuenkoa erki beteta utziko ega dizkide. Bai. Venga, egun azteko. Bai, egun azteko urpizka. Bueno, haze bukea dakan honek, Hola, oso ondo dizkide. Sosio. Aurrena pizkatagoa garbiluta. Gio zurra pizkazatu lata. Bueno, sosio, hemen barruan bai zer doan, fresko, ezta? Informazio ba. Samaniegori buruzko informazioa. Samaniego ardoagatik da ezaguna. Bai, nabaria, bai. 14. eta 15. mendeetan ere bertan ardoa egiten zen. Eta lurrazpiko kobak edo kalado deiturikoak erabiltzen zituzten horretarako. Bai, urguzti jauean eskioa earki kalado bukatuko dugu, Koba horiek herrigunearen azpien daude kokatuta gaur egun ere. Ba, ondo indau, txaketak hartziakin. Lurrazpia jonbiar bani madeu, eo kobazulo matea, eo kaladoz bukatzeko adizkide. Bueno, ba. Akarri, da. Joño. Ondo torriko zailo horri, bai, bota, bildurrike, ondo jeiteko. Sosio, aspartuko bat? Bai, guazen, Samaniego beta zutzea eta ondo prepatuta guaz, Abite gusta, pim, dela bota el porro, pom. Gabon! Eskerrik asko, Gabon! Gabon, Manol! Gabon, Samaniego! Gabon, ongi etorri zuen herrira. Bueno, sosio. Zeitzezul, beste liburu bat? Bai, Samaniego herria izatez gaini idazle bat ere bazan, Samaniego. Samaniego baino, Samaniego ez da, Samaniegokoa, Laguardiakoa zan. Bueno, berdin du, sosio. Laguardiakoa, baina hemen jartzen du Fábulas de Samaniego. Joño, Fábulas ez daki, baina programa Fabulos baterakoa herritarrei esker. Beraz, Gabon, Samaniego! Gabon! Eskerrik asko!
Samaniego, 320 biztanle inguru dituen Arabar Errioxako udalerria. Eta orain mugak esango dizkizuet. Sekretario, ekatzu brujula, favorez. Astu intzaigu, pagadi. Astu, me cago. Bueno, lasai, zene behatzarekin oso ondo orientatzen naiz. Iparraldean ditu Guardia eta Lagran, hegoaldean Mañueta eta Eskuernaga, ekialdean Guardia eta Leza, eta ojo al Cristo Camino a la Virgen, mendebaldean Errioxako Abalos herria. Mapan garbiko ikusiko ez. Txak, hementxe. Hau, kentza zuen mapa herri jazte ikusten da, beti gozak ditzate. Eta Samaniego ardoaren herria izanik tani brindisetan espezializan nahi zenez, aukera aprobetxatuko dut. Arakopak. Jak, trago bat herriagatik. Beste bat, zuengatik, ikusentzuleak. Bestia, nire goiko bizileungatik, egunero topi ibiltzei eta. Hoita saso. Gehatu ingona izati, bestela, nea dizkidea, hasiko hortxe, kejata zikinekin da kontu bat ez tekiztekala. Bueno, ni brindatzen segiko, eta hementxe upategi artian. Bueno, hauxe da, Euskal Herriko Falcon Crest. Ojo, al Cristo. Ze soinu da hoi, entzuten dana. Ojo, baina, asto bat entzuten da, eta asto bat ikusten ari gara. Zertan, asto egalaria. Kontu, astoak hortxe perkantze txiki bat izan du telefonikako kablearekin. Libratu du, 8 urtetan ez da ikusi asto bat telefonikako kableari engantzatuta. Nora ote doa asto hori? Ea, norbaitek esplikatzen digun hau. Kaixo! Haupa! Egunon! Ni Mikel zu? Aizea. Aizea urte askotarako. Posten ez ezagutzeaz. Herritarra zara, Samanikoa, bai. Gauza bat, Aizea. Hemen nabil kalean pizkat, herria ezagutzen da, derrepente, asto horrekin topatu naiz. Zer da hori, Aizea? Gure herriko astoa da. Herriko astoa, esan duzu? Jai guztietan igotzen dugu astoa, eta jazten da txupinazoa. Bai, zera jai hasieran egiten da martua. Hori da, pregoneroa bezala. Pregoneroa bezala, ez da, ze polita, ez da? Bai, horregatik deitzen digute melgeroak. Melgeroak? Bai. Zergatik, zer da melgeroa? Kondairak dio, melga batzuk hasi zirela kanpandorre oiran. Eta zer da melga bat, Aizea? Melga da belartxar bat, agertzen dena horrelako harrietan. Orduan, asto bat igoiz nahi zuten, melga jateko. Melgak belartxar horiek jateko eramaten duzu? Hori da, horregatik melgeroak ara. Eta noraino dijo, Aizea? Kanpandorre oira. Kanpandorre daño? Bai. Ojo, Cristo, ikusi non da gaon kanpandorrea. Da, kanpandorre urruti dago. Ez da? Bai. Beraz pizkata, zeledonen estilokoa, ez da? Baina gu alderantziz egiten dugu. Horregakoa gara, melgeroak. Egiten duzu, azpitik gora, ez da? Hori da, egitik igotzen dugu kanpandorrera. Eta astoak izena badaka edo? Ez astoa. Astoa daita. Ez dauka izena. Praktikokoa, ez da? Bai. Astoa, hola, jende ez da izena jarri, eta bueno. Ikusi dezakeko bertako? Bai, gerturatu algara. Primera naiz, eskerrik asko. Jopa, hasi bilbidea, madre mia. Bai, ez luzea da. Bai. Beitu. Ostia, ojo, al Cristo. Ojo, astoa, badoa, bere ibilbidea bukatzen. Bai, melga jatera. Melga jatera? Claro. Impresionante, zea. Ikusi nola galtzen ari dan, hementxe, astoa bere helmugara. Ikusi, iritsi da izan. Bai, igotzen dugu direla 200 metro, jauregitik igotzen da. Hori da. Karo, hor da ikusten da jauregia eta urruti dago. Bai, 200 metro dira, tiraka. Ez da, apulso, ez da. Bai. Hombre, eski Samaniagokoak indartxoa gara, melgeroak. Claro, melgeroak izan barzara hori egiteko. Ez superdoterik ez ezerrez, melgero izan barzara. Melgero izan barzara. Ez diazu izenik ez dakar, ez da? Ez dauka izenik. Pentsatu duzu jartzea izenen bat, edo... Ez dugu pentsatu berriko. Herri galdeketan bat egitea, edo... Zezen jarriko zenioak ezuk? Venga, pues txomin. Txomin? Venga, txomin jarriko dugu. Opzio lehenengo, txomin. Venga. Aizea, gauza bat, zer esan dezakezugu Samanigori buruz, edo... Lehen Samaniago guardiarena zen. Bai? Bai. Beraz, guardiarekin lotuta zen? Bai. Baina gero independizatu zen, ez da? Bai, 16-15 mendean gutxi gora bera independizatu zen. Eta gaur egun harremana nolako da guardiakoekin? Pikea daukagu oraindik. Bai. Eta pizka txolituak dira, eta, bueno. Hemen, inorek ez gaitu lentzuten, herri polita da, baina... Bai, herria polita da, baina, a ver... Baina... Que no se pase.
Samaneko edo etorri, ez da? Politazkoa dela. Hombre, claro, eta superjatorra garela. Ikusten da, ikusi. Eta gero, aztua eta ikusi ze atrakzioak dauden. Imaginatu, festan nola izango dian. Buah, la hostia. Bai, bai, esan ez batek egin. Beraz, hemengo festak esan dizu, la hostia dira. Bai, bi dira. Normalean maiatzan, eta besteak dira iraila 7tik 11. Bueno, jakin dezazun, apuntatu. Nigo midatzen diet etortzera, Samanioko jaietara. Ikusi, aizea zen baja, ez? Eskarrik asko esplikatutako guztiagatik. Plazar bat zu ezagutzea eta pixka eta herria zuri esker, hobeto ezagutzea. Eta, bueno, astuarire gero arte. Txomin edo ea zeizen jartzen dioten. Eta, bueno, gu igo garenez, jetxin berko duzta. Bai. Hori da, bagoazen. Bueno, aizea! Arazo txiki bat, herriko astoak, Samanigoko astoak izenik ez duela. Eta zuk esan duzu Txomin jarriko zeniola eta, bueno, Instagramen edo herri galdeketa bat, baino ez. Hemen gaur serio jokatuko dugu eta Euskal Telebistak, Iban Garate bezala txaketa lotuko den, hauteskunde saio berezia antolatu du Samanigon. Beraz, ikusi dezagun hauteskunden ordez, astoa denez, astozkundeak 2021 deituko diegu. Hemen txedakau saio berezia, izeri esker jakin duguna, eta aurrena bozkatu baino lehen jakingo ditugu zeintzu diren kandidaturak edo partaide desberdinak. Ikusi dezagun, lehenengo partez, Astoroide izenarekin, Astor egalaria delako, bigarren partaidea da Mobiastor, telefonikako kablearekin estropoz egin duelako, baita ere Astubnik Sputniki omenaldi txiki bat eginaz, hemen daukagu haizearen aukeraketa, Txomin eta garrantzitsua, bozkatu ez nahi du jendea betzat, astontzioa dago jarrita. Atera zuen bozkaketa, ikusi dezagun zein den opziorik bozkatuena. Altxa bozkak, adios, ikusten dira gorriak, ikusten dira lilak, urdinak, eta berde asko. Barkatu, bai, Eusko Jaurlaritzatik esaten ari dira, ja, rekuentua egina dagoela. Euneko eskrutinioa egina, beraz, ikusi ditzagun emaitzak. Argi aizea, Hemen txedauka Astoroidek ze atera duen. 103. Ui! Mobiastorrek ze atera duen. 111. Bastante, hoi da. Sputnikek ea zer atera duen. 106. Hortxe dabiltza. Ea, Txominek ze atera duen. 150. Toma. Oso no aizea. Eta astontzio izan da herrian, 130. Beraz, aizea irabazle. Haupa Txomin, badakazle izena. Garrik asko. Iepa! Kaixo! Zer moduz? Ondo, eta zu? Oso ondo. Zure izena? Lara. Lara? Bai. Ni Zuaitz, urtaskotako. Berdin. Lara, zertan zabiltza? Hemen mahatxak ikustenea nola di joan. Zer edukazu upategiren bat? Bai, heredade aduna. Heredade aduna? Bai. Zer begiratzen ari zara? Ea nola di joan madurazio prozesua. Erakutsiko zeniake nola egiten den? Bai, noski. Adibidez? Begira, razimonetatik adibidez, Bai. 4 5 grano hartu behar ditugu. Altuntun edo nola? Ez. Ikusi gabe, hartu behar ditugu, baina parte ezberdinetatik. Goiko partetik 2, Bai. erdiko partetik bat aurretik eta beste bat atzetik, Bai. eta puntatik bakarra. Ikusi gabe? Bai, Zergatik? zeren bestela politxenaren bila joango gara. Eta muestra aleatorioa izan behar du. Horregatik hartu behar ditugu, bai politxak eta Bai, itxusiak. itxusiak ere bai. Nahi duzu laguntza, Lara? Bai. Egin dezaket? Hombre, noski baietz. Bai. Ikusi gabe, Erdiko partetik, aurretik eta atzetik. Zaila da, aurkitzea, zuen eskerrezku. Hori, Hemen? bai. Hemendik. Bat? Gutxi gora bera, bai. Hemen bat, eta atzeko aldetik beste bat. Bai, hori da. Eta orain puntatik, Puntatik, bai, bakarra. adibidez, Hori, hauxe. bai. Tak, Badago, badauzkagu. badauzkazu. Eta hori nola ekigu ze maturitate prozesu daukaten. Aparatutxo batekin, refraktometro du izena. Zer du izena? Refraktometro. Refraktometro. Hori da. Eta horrekin zen egiten dugu? Zenbat azukreko puru daukan grano bakoitza. Ados. Eta horrekin badakigu biltzeko moduan dagoen ala ez. Hori da. Refraktro. Metro. Refraktro.
Metro. Refraktrometro. Hori da. Daukazu? Bai. Refraktrometro. Bai. Hau da, teleskopio moduko aparatu bat. Eta, hau zikin dugu, nunbaiten sartu? Hemen, baina ez duzu granoa sartu behar, baizik eta sukua. Hemen sartu. Sartzen ditugu? Bai. Eta orain aplastatu behar dituzu. Orain sukua horra pasatu behar da. Bai, honekin. Pipeta batekin. Ados? Tanta bat behar dugu. Tanta bat. Ondo, Eta dugu? badago. Eta orain begiratu behar da. Eguzkiaren argira begira. Ka, eguzkia. Hortik. Zer ikusten duzu? Ez dut ikusten ezer. Ba, argi eta garbi ikusten da, Zer? 13,5 gradu. 9,5 gradu. Bai, azukre. Hori ikusi duzu hemen? Bai. Ez du zer ikusten, baina zuk ikusi duzu 13,5 gradu azukrea duzkala. Argi eta garbi. Eta zenbat gradu azukrea uki behar ditu jaso alizateko? 13,5 eta 14 artean, Beraz esan nahi du, jasotzeko bezala dagoela. hori da. Jaso nahi dezu nirekin? Jaso dezake? Bai, noski. Langile bat falta zaite. Langilea bat zaizu? Bai. Karo, nola izaten den langileena? No, temporeroak edo deitzen dira, ezta? Kuadrilletan etortzen dira. Kuadrillak? Bai. Kuadrilla ez kuadrilla Ez. de txikiteros. Ez. Txikitero kuadrillak ere importantea dira, Importantea gero ja ardoa dateko. Hori Ardoa bai, dateko. hori bai. baina lehenengo behar dira... osea, Langile kuadrilla. Langile kuadrilla. Hori da. Eta jendea falta zaizu? Bai. Kontratao? Bai, hombre, temporero pinta asko ez daukazu, baina... Ez daukat? Baina balio du. Hasiko gara? Bai. Ba, begira, bamosteko, hemen betik hartuko du matsorta, eta goitikan, moztu. Baldera. Zuk hortikan. Guazen ba. Venga. Ta. Nere lehenengo mat sorta. Oso ondo. Guazen. A mí me gusta el pipi. De la bota en fina para pa. Con el pa para pa. Al que no le gusta el vino es un animal. Es un animal. ¡Ojo! Ojo. Remolquera. Ya, ¿y tú? ¡Listo! A mí me gusta el pipi. Hau da ere da, aduna upategia. Bai, upategi zaharra. Etorri nirekin erakutsiko dizut. Henik? Bai, kontuz buruarekin, Bai. Zer dau? Ba, gure koba da. Koba edo kalado ditzen zaiona? Bai, hori da. Zergatik ditzen zaio kalado, hauei? Lurrazpian gaudenez, Bai. ez etasun asko dago. Ados? Eta orduan paretak guztiak daudenez, Ados. ba, horregatik kalado. Ados. Noizkoa da, koba hau? Hau 16. mendean egin zen. 16. mendean? Bai. Zertarako erabiltzen da orain hau? Hau, ba, ardoa gordetzeko. Ardoa gordetzeko? Bai. Baina ikusten ditut, botillak Nahiko zaharrak direla, nahiko zaharrak, bai. ezta? Adibidez, ni jaio nintzen urteko ardo bat edan esake? Bai, noski, ze urtean jaio zinen. 1980. 80koak hemendik dauzkagu. Hau adibidez. Zuzagetzen duzu Fran Gerik egin zuen upategia? Marqués de Riscal? Bai. Frankeri, bai. Bugun Bai. egin egin zuenak. Hori da. Eta badakizu bere leyenda edo bere historioa. Ez? Ba, bera upategia egiteko, konbentzitu zioten bere jaioturteko ardo botila bat oparitzen. Bai? Bai, Eta upategia egin zuen. bai. Beraz, Ardoa ona gongo zen. ona hau zen. Zurteko ardo bat probatu nahi duzu? Edo ez? Frankerik egin zuen bezala? Bai. Hori balitzateke. Vale. Bai? Eskerrik asko. Zuri? Heredade aduna upategiko 1980ko ardo bat. Bai. Eskerrik asko gara. Zuri. Ja. Bueno, Lararekin batera,
Mahatxaren madurazio prozesu aztertu nuen. Mahatx sorta heldu, goitik 2 ale hartu, erditik bat aurretik beste bat atzetik, azpian bat, ale hoiek plastiko baten sartu, birrindu, pipeta batekin atera, teleskopio moduko baten jarri eta hortik begiratu. Lara, momentu batean ez nekien Mahatxaren madurazio prozesu aztertzen ari ginen, ala, krimen bat investigatzen. CSI Samaniego. Gero, heredad de aduna upategi zaharrera joan ginen, eta han leyenda bat kontatu zidan. Frank Gehry arkitekto ezagunaren leyenda. Nonbait, Marqués de Riscalekoek, bera jaiozen urteko ardo botila bat oparitu zioten, era hortan, upategia diseinatu zezan konbentzitzeko. Nien naiz arkitektoa. Baina txikitan, marrazketa kursillo pare bat egin dituen. Nik kobratu gabe doan nahi bauzu upategi berriaren diseinu moderno bat egingo nizueke. Kontua da, edanuen trago horrekin soilik, nitzela guztiz inspiratu. Ikusten? Bai. Beste tragotxo bat inspirazioa lortzeko? Posible da? Bai. Tak. 1980koa. Ni jaio nintzen urtekoa. Lara, Frank Gehry eman zioten kopa bat ardo edo botila osoa? Botila oso nahi duzu? Emango zeniak ea horratzean inspirazioa etortzen zaidan? Bai. Eta saioa bukatu baino lehen ea diseinu moderno bat egiten dizuedan? Bai. Ba, eskerrik asko, da, txalo bat Larari. Eskerrik asko, Lara. Iberdrolako karta heltzen dala, txaka, basura. Haziendako karta heltzen dala, txaka, basura. Amantiak idazten dizula, oiondo gorde ba ezpa. Angelina, Angelina! Hala, oso praktikoa. Etxea uholdeak ez eramateko, atarian anklaba jartzen. I say Angelina, Angelina, please bring down your concertina. Hala, hortxe persona bat, ea herrikoa den. Cause I'll be coming home from... Kaixo, egunon, Egunon, zer moduz? ondo? Ni Mikel zu, Ni Arantzazu. Arantzazu urte askotarako. Poste naiz ni ere. Pixan abil herria zautzen, Samaniego zautzen, eta zu herritarraza? Ba, ez naiz bertakoa, gasteiztarra naiz. Gasteiztarra zea? Baina aspaldion bizi naiz hemen. Ah, amiga, eta zergatik etorri zinen Samaniegora? Ba, nire senarrak mahastia dauzka, eta upategia eta goiek Gasteizea ezin eraman, orduan ni aldatu nintzen. Bizkat esan daiteke maitasunagatik etorri zinela. Pixkatez, guztiz, maitasunagatik. Bueno, Atzira niretzako bintzat errek etzukan olako erakarpen handi kontu esan maitasuna besterik ez. Ni berari esaten nion ez, bestela asko pustuko esan da esaten nion. Zu, inbita izan ezkeo, iglu baten egongo nintzen, edo Afrikarra izan ezkeo, ba, oianean. Olako bat. Primeran. Bai, baina oin ja ez nitzaketeke joango, Benetan, alargundu edo banatu eskero, hemen geldituko nitzateke bizitzen. Bueno, egitea zen herria oso argitxu eta polito da, Bai, eta badakizu non zauden benetan? Bai, ni GPS-ekin etorri naiz, aseke galtzeko... Baina Euskadin zaudela badakizu? Ez dakizu zenbat bizkaitar da, zenbat gipuzkoar etortzen dira ona, eta galduta. Zeatik? Zeba, zure umekin euskaz hitz egiten da, esan behar dieta izu, hau Euskadi da, baina hau Rioja aldata, orduan... Adios. Mugak ez dauzkate oso argi. Aroko ardoa, Arabakoa dalakoa naizu. Ardoa, Fuenmayorrekoa edo La Pueblakoa izan edo, Arokoa edo Labastidakoa izan ere, aldea badago. Desberdina da, bai. Aizu, etortzen da, Gipuzkoako jendea Laguardiara, eta hemen ertzainak zeba daude, eta aizu, eske horrela galdetzen dute, orduan flipantia da guretzako. Claro, hemen mundu guztiak ingeniero nahi du izan da, geografia tomar por saco, eta bide ezin. Esta geografia ikastaz, por favor. Bai, Samaniego Euskadi da, Laguardia Euskadi da, Labastida Euskadi da, eta tarteko guztiak ez. Altuago bai, baina argiago ezin da esan. Ara, euskilere atera da, zure, dan argituzu, zeruare bai. Esate dizut hemen eguzki asko dauela. Bai, ikusten da, bai. Hainbeste gauza argitu dizia zula herriari buruz, hemen ze ohitura bitxiren bat badakazu, hola herriko zehoze berezia dana? Itxoin pizkat eta norbait aurkeztuko dizut. Ojo al Cristo, zein izan gotea? Adios, ojo al Cristo. Ez tezu zagotzen? Hombre, hola, tankera. A ver, ez dakit, kutxako interventoria, ez da? Txantara da matizki poltsa batian. Txampona daude, Otamar. Otamar txampon. Bai? Zea, Judas, ez da? Judas Iskariote jauna. Judas Iskariote jauna. Urtean zehar gertatutako
ezbehar eta gauza guztien errua Judasi egozten dizkiogu, Hemen. eta epaiketa egiten zaio. Adios. Berpizkunde egunean, Adios. Aste Santuko igandean. Bai. Ba, bueno, ez nuke ezautuko, Hola, Judas Iskariote. Erantzazuta, epaiketa hori non izaten da? Bolalekuan izaten da, hortxe bertan? Hor, bolalekuan. Bai, nahi zu antzeko zerbait eitia? Bale, epaituko dugu. Bai, landuko izut. Ba. Bale. Lehenengo gauza, egingo duna izango da, txintxilikatu. Txintxilikatu, ikusi ze tamaina dakanen borrak, eta noraino igoko dan Judas Iskariote. Laguntzen nahi pixkat, edo hemen txekarreko gea, lokarri jalduzatu pixkat, eta bueno. Beraz, gora, ez da? Talde lana. Talde lana, alaxe da. Ondo, Dios! Garkezila, balantzazu. Ez da igoko. Soka hau makala da. Jarriko utente eta oin fiskala eta epaile behar ditugu. Zein izangoa zein edo, zein? Ba, ez dakitzun nahi desuna, ni bake epaile izan nintzen, orduan. Bueno. Zu lantzen bidazu, zu fiskalaren aingo balezeru. Nik zuzen bidek ezin nun da fiskala nahi egitea badakat. Txin pixkat. Perfecto, hoi da. Aber, zezaten dikun arantzazuk, eta hemen gaude, epaile anderea eta fiskal jauna. Hau da, Bilabanako Perry Manson. Cuidadín. Bueno, ai ba Dios, epaile anderea. Epaile eta fiskalaz gain, ardoa behar dugu. Adio, zamani betorri eta ardoa, sin falta. Hori da. Zuri uste izutu nahi behazu. Bai, hau txapelan izako. Itxura pixkatizeko. Hoxe, earki. Hola, fiskala. Epaile anderea prest? Prest. Fiskala prest, así que Judas prest. 31 auzia. Iskariote Judasen aurka. Samanigoko herriko jurisdizioari dagokio, 30 denarioren truke bere maisua saldu zuen pertsonaia horren ustezko delituak epaitzea. Fiskalari ematen diotitza. Bueno, epaile anderea, eskerrik asko hitza emateagatik, eta nik fiskal moduan leporatu nahi dizkiot urte hontan pasatako gauza txar batzuk. Aurrera. Nik goain dela gutxi, balkoian erratza pasatzen nahi nitzala, beko pisukoari hauts guztia botanion. Eta nori egotziko diogu hori? Judas Iskariote, bai, Judasi. Baita ere, nik urte terdi damakit ezer ligatu gabe. Nori egotziko diogu hori? Judas Iskariote ere, bai. Oso ondo. Egosteak ez dakit konponbidea ekarriko izu, baina. Bai, bueno, gutxi. Bai. Ez dakit, nire gutxi gaina. Erruaz libratuko zea. Indirekta, botatzen nahi nire, bai, pixkate. Judasi direkta eta zuentzako indirekta. Herriko norbaitek entzun dezala. Herriko norbaitek entzun dezala, hala da. Topo ingo dugu arduakin da. Bai, topo, bai, hainbeste kulpa botata geho. Oida, eskarrik asko. Beak bate gabe, bueno, hau da sufritzi. Hau tengo ardua hona dator, Gora, Samanigoko ardua. Beste zehoz esateko, senyoria? Judas gizonari bizitza barkatzen diogu, baina bere gorputzaren irudi fidela den panpina, zuak kiskali dezala. Adios. Aiba, eta kanpaiak? Horrek esan nahi du, epaiketa amaitua dela. Bueno, eta goiza pasatzen da? Arrastrak eramaten dute Judas, eta erre iten dute. Adios. Hola, onja erruduna da? Erruduna da, así que, venga. Oin zuen egon dugu, ez? Adios. Kontuz, ni zuen atzian jarri nahi, eta Dio Kriston parri jau zailak izan nahi nitxea. Meko guzos. Torre, niko. Bai, ez da, que guzti legaten nahi, ez da. Hemen txuleti legartzeko monko de, meko guzos. Samanigoko ke arteko egunak. Bueno, garantzazu, eskerrik asko bihotzez, ohiture erakusteagatik eta badakizue etorri, eta ikusi, goin badakizuen nun daun Samanigo. Bai. Samanigo Euskadi da. Hori da. Senyoria, plazar bat, zurekin hemen txegateaz, hemen txegatuko gea epelian, Iskariote erretzen dan bitartian. Bueno, eskerrik asko, gora arantzazuk, maitasuna Samanigon aurkitu zuen, Judas Iskariotek ez. Defcon 2ek gogoratzen duzue abesten zuela La culpa de todo, latine Yoko Ono. Baina Samanigon kulpa osua Judas Iskariote daka. Judas altxa degunian, lokarrian nahiko celebrea zan, Nik gomendatzen dizuet, telefonikako kablia astua engantzatu dara, gua jartzia, eta horrela Judas Iskarioten partez, Judas Movistar izako zen Ojo, Cristo. Ara, Judas Iskariote zutan da, telefonu ere zutan dao, zatik, Judas Iskariote erre ondoren Tinderra instalatuet. Ez da broma, Ez da broma. Ikusi dezagun. Ara ne Tinderra, match.
Matxo! Zeinek eman dio 80. urteko ardoa zuaitzi? Zuk, kendu jozu botila zati etzaio komeni. Ikusi ez zamanigo da matxen herria eta baita ere matxen herria. Eskarrik asko. Ikusi eraikuntza hau? Iepa! Aupa! Kaixo! Kaixo! Zure izena? Patri? Patri! Ni zuai, zetan zabitza? Buah, zer da? Lango gorra. Lango gorra? Bai, lanik nahi duzu egin? Nik lana? Bai. Hola ya? Bai. Sin más? Bai. Kontratau? Bai, kontratau. Kere. Venga, hartu bat? Venga, bai, Venga, aupa, Patri, zer da? Matxa. Matxa, ez da? Bai. Eraikuntza hau, zer da? Upategi bat. Upategia? Bai, bai gorri. Bai gorri upategia? Bai, etor zaitez nirekin, etorri. Arrura? Bai. Aupa! Venga. Guazen. Aupa zuaitz. Venga. Hemen utziko dugu, utxa. Vale. Matxa hau zer da, bildu berria? Bai. Eta honekin zein behar da? Lehenengo eta behin selezionatu behar dugu, bale? Selekzionatu? Bai, baina zikinuko zara. Hartu. Patri? Oso. Primera. Oso ondo. Berrua? Bai. Bale, eta? Eta txanoa. Nik, bai. Horrela. Bega, jarri hemen, ostoa kendu. Ostoa kendu? Eta matz ustelduta ere kendu, bale? Hau pasuai. Ojo! Oso ondo. Hau pasuai. Oso ondo. Hartu beste kutza, bota beste kutza. Hei! Hortik. Kendu hau? Ez, kendu hau. Lehengo hau. Martzan jarri. Oso ondo. Jazta, oso ondo. Bale. Ostoak kendu izkigu? Bai. Eta usteldutakoak? Eske ez daukagu ustelduak. Danak ona dira? Bai, kalitate ona daukagu. Aurten, bai. Honek orain zein du, Patri? Orain, pasa ingo du. Bai? Hemen di, zinfino horretatik. Hor gora? Vale. Pasa nirekin. Bai. Hemen, hori raspoia. Sobran daudena, kendu? Oso ondo. Azkarrago, azkarrago. Vale, hemen raspoitxeki haue, kendu? Imagina zazu, hemen pasatzen dela kilo eta kilo. Kilo eta kilo. Vale? Oso ondo. Magatxalea garbituta, una erori dira? Bai. Eta? Zinfino honetatik pasa iten da depositotara. Azpiko depositotara? Bai, torri. Ojo, etorri? Kusi zenba deposito. Nire hor? Eta behin deposito hortara iristen denean, ardua horre egiten da. Bai. Bai, gorri upategiko depositoak, hor azpian. Lan pixkat egin dugu. Bai, nekatuta zaude. Pixkat, bai. Bai, ba orain momentu ederrena da. Momentu ederrena orain? Bai, egingo dugu meditazioa. Non egingo dugu hemen? Ez, hemen ez. Hemen ez, torri nirekin. Guazen. Vale. Ikusi. Zer daukagun hemen? Ikusi. Ze bista ditugun, Ojo, Patri. Ikusi. Ze paisaje dugun. Hau edan amaztia dira, Patri. Bai. Ikusi. Ze bista. Eta meditazioa hemen egingo dugu? Bai, hemen. Bista hauekin? Bai. Ojo. Bai. Hau zer da? Lurrean. Lurrean jartzeko? Bai. Vale. Mante penita? Bai. Tau? Bai. Kopa hartu, zuretzako bat, hori geroko, Lehenengo meditazioa eta gero ardoa. Eseri? Eseri? Oso. Meditazioa egiteko, erlajatu behar zara, bale? Bizkarra, tente. Oso. Begiak itzi,
Eta egingo dugu arnasa hartu, bale? Arnastu. Polikiago. Berriz, arnastu. Eta poliki bota. Patri, bai bizardan pena. Dauzkagun biztekin begiak itxita gotea. Aia, iara. Begiak itxiten berda. Bai, hobeto bai. Arnastu. Bota. Lasai. Arnastu. Bota. Zer zaude egiten? Arnastu. Bota. Arnastu. Arnastu zer ardoa, ezta? Bueno, nik uste dut baietz. Venga, pizkatxo bat. Meditazioa egingo dugu. Meditazioa baina? Ardoarekin. Gora Samaniego eta gora Baigorri. Eta gora zu, Patri. Zube bai. Lehenik Larak kontratatu ninduen matxa biltzeko, eta gero Patrik kontratatu ninduen matxa garbitzeko. Hola, kurrikulum gabe, sin más, biek, Euskal Herria, lana behar baduzu etorri Samaniegora. Momentu batean hola jantzita, ez nekien matxa garbitzera ninduan, ala Masterchefen parte hartzera, Gero gauza oso politu atein genuen. Meditazioa Baigorri upategietan, eta gero Baigorri upategiko ardoa edan. Karo, nik ezin izan nuen tentazioa eutxi, eta ardoa edan nuen, eta Patrik infraganti harrapatu nindunean lotxatu egin nintzen, eta orduan Baigorri jarri nintzela. Teknika hobeago bat aurkitu dut, bi gauza horiek uztartzeko. Meditazioa eta ardoa edatea. Arnasa hartu, bota. Arnasa hartu, bota. Arnasa hartu eta bota. Tak. Ardoakin lotzen gaitu, Samaniegoren izenak, ardoan kulturarekin, lotura ezinetenak, matxondo bereziak, ardogileen kemenak, bederatzi upategi, ardoa saltzen dutenak, asko etxerako usta egiten ari direnak, ardo kontutan jakitun herritarrikan gehienak, ur ardoan mirarian errepikan nabarmenak, urakin bataiatuta ardo sena daukatenak. Dela ardozalea eta Samaniegon kata bat egin nahi duzula, hementxo duzu horretarako aukera. Urkata eskura. Ur bat, ur bi, eta ur hiru. Eso es, ne bizitzan ez eta inbeste ura edan. Dios, komune joteko gogoa jarri. Arduarekin ez da hori pasatzen. Ojo al Cristo, hor pertsona bat. Zeu zer egiten. Goazen investigatzera zertan ari den. Sustoik eman gabe. Kaixo, egunon! Apa? Zer moduz? Ongi? Ederki, bueno, ni Mikel zu.
Haupa, Mikel, ni Amaia naiz. Amaia, urte askotarako, posta naiz. Samanikoko zara? Bai, holako zeo zer, bai. Azkenengo urte hauetan igual ez naz hemen bizi, baina bai, hemengoa naiz. Ta non ibilizara ba, Amaia? Erta Amerikan, Ego Amerikan egon naz azkenengo urte. Ta nola, ta nori? Bueno, kooperante moduan ibili naiz, bolondrez moduan goza ezberdinak egiten. Piskat abenturera zara, ez da? Piskat bai. Abentura zara bai. Bai. Oindala ja 3 urte hemen dagoela, kriston rekorra dala niretzako, eta hemengo jendea galdetzen dit, baina oindik hemendik zabizta? Bai, azkenean erdi nomada ibilina zenez. Piskat dakazu fama hori, bai, herrian. piskat bai. Nomadaren Entre la hierbas y la nomada, pues imagina zazu. Galdetzeko, la hierba zergatik, Amaia? Ba, gustatzen zaidalako pilo bat, belarra jasotzea, zen da belarrak azkenean hemen dauzkagu pilo bat. Behitxu, adibidez hau da, lavanda, edo izpilikoa, bai. Iraian jasotzen da, abenduan egiten dugulako las mañas, dela herriko jai bat. Ez duzu ezagutzen, ez du. Ba, baitu, da, jai bat egiten dugula herrian, eta erre egiten dugu horrelako belarrak, juten gara herritik, espiritu txarrak edo ateatzeko. Baina momentuz jasoin behar dugu ira lehenengo pausoa. Nahi bezu lagunduko izu jasotzen? Boi, noski, bitxo, justu dazkatzen. Artazi batzu zuetzen. Primeran. Bueno, nik egiten dudana, da, lehenengo gauza da, baimena eskatzea, landareari, bale? Landareari? Ez hemen ze propetare. Ez landareari. Ez duzu zertan hitz egin behar, baina bai sentitzea pizkat, ez? Hau da, gure lavanda, bai, bitxo. Ikutu eta usaindu, ondo ezagutzeko, badezpada. Bai, kristu musaia daka, Bai. Berezia da. Ze ona. Bueno, orduan hori. Orduan, azpitik esan diezu, pixka baimena eskatu behar zaiola. Hori lehenengo gauza. Baimenarena, aizu? Bai, hain naiz, bai, mentalki esan diezu. Hauek ez ez da, hauek zatera? Hau da, tomillo. Tomillo. Beste zela belarrez berdina da, bai. Nire dik esan landaretaz asko ez dakit, geraniok eta arrozetatik aparte. Amaia, eta atzeko hauek, hostia, pintxatu, tenduk. Nik uste dut kardo bat izango dela, baina bueno, ez dakit. Beste egun batera kutziko ditu kardoak. Hori da, ez bada. Beste da kardo de konfientzia ematen dit. Hoi da, baimena eskatzen ez duzulako. Bueno, barkatu esan ingo naiz, Pixka betetzen nahi, ez? Bai, nik uste dut ja horrekin nahiko, bai. Oin jun behar gara herrira, hau lehortzera. Bale, primeran. Kontuz kardoekin. Bai, kontuz kardoekin. Aragoaz. Haze bizta polita bazkasun hemen. Bai, oso polita. Bai. Ezken herria oso polita da, ez da? Oso, eta inguruak bai. Bazen. Venga, herrira. Bueno, oin jarriko ditugu lehortzen, bale? Oin hauek lehortzen jarri behar dira. Hori da kontua. Hartutako labandak. Bueno. Ba, bitxo, hemen dakar batzuk lehortzen ja, hauek dira mainak. Bai, harrigarria da ze usai hona dagoen etxean, Maia? Baiet. Hemen dazkazun labandak usai honarekin, hor zapatantzako ere oso mutortzen da. Bueno, zuk esan Amaia, segin behar da. Bale, ordan, egingo duguna da, hau dana hemen jarri, lehortzen, ikusten duzu ezberdintasuna, ez da? Hauek lehortuta daude, gorrak, eta hau dana egiten da normalen. Bale, perfecto, hartuko ditugu pare bat aprobatuko dugu lan zuko bai ezagutzeko nola egiten dugun? Operazion maina, esaten da bezala. Aukeratu zure, a ber. Hemen agutziko dugu, eta nik aukeretza badakat hause bera, eta... Lodiena, venga, ba. Bai, bagoaz. Normalen egiten duguna da, herriko puntu batean hasten gara, eta gero hortik egiten dugu, bueltatxo bat herri osotik. Amaia, eta zertarako balio du honek? Espiritu txarrak herritik botatzeko. Botatzeko, ez da? Hori da, kaleratzeko. Ni intentzionak etorren izan, Amaia. Hori da, garrantzitsua zelan zauden zu, Ondo guaz, espiritualki ondo, Belarrai permisu eskatu dugu pizka moztutzeko, rollo honakin gaude, eta, bueno, egoin sekatutako maina hauekin, bueno. Piztu egiten dugu. Haze usaia, sentitzen da, ez da? Bai, pila bat, Dios, da kontuz? Normalean, itzale egiten da, eta... Zula zai, esale da errebehar. Bai, guaz? Eta hori da, eta horan egiten dugu normalean, usten zu, ez da? Tipo botafumeiru. Botafumeiru, ez ere egia. Egia esan, hemen txe, ematen du antortxa olimpikak. Bai. Iopa. Hori da. Maina piztutzeko maina behar da, Hori da. Bai, baina behar da. Baina oia piztuta da, ondo da. Hau adibidezia itzaltzen hasi da, piztu esakegu berriro. Pasa bai, hemendik eta... Usai hona baino. Txak, trukito. Hori da. Eta hau segunetan egiten duzu, Amaia? Abenduaren 7an egiten dugu. Abenduaren 7an? Bai, hori da. Amaiak maina hundiarekin piztu du? Espiritu guztiak, venga, kaleratu bak. Ni espiritu izan ezko, ja, Juanita. Txarrak bakarrik. Bai.
bukatze gai da, Amaia? Bai, nire, bai, hemen utzi dezakegu, erre baino lehen, bota egin dezakezu. Bai, hementxe. Ez da arriskurik. Bota, lasai. Bale, hortxe gelditzen da ba. Hori da, bai, imagina esazu, jende guztia dagoela bakoitza bero bainarekin, edo bigarrena, edo hirugarrena ja erretzen, eta bilduko ginen, beste leku baten, esu handi batekin, bai? Eta normalean egiten duguna da, kriston asadoa, beti komoduan, herrietan, bakizu. Asado, carnecita, choricito, titititita, bueno, indezakegu bai gure modura, zuk hemen itxaron, bale? Ointzen ato. Bale, a ver, zetokatzen zaigun, hementxe, mainak erre ondoren. Izango da, gure asadito... Asadito, hementxe. Olako zuzi izango da, Aiba, dios, tuperban eta guztiz. Hau da, tortilla favorito, herrikoa gainera. Herriko tortilla. 6 kopasen egiten dutena, txuspik egiten du. 6 kopasko txuspiren tortilla. Hori da, hoberena. Hau ekarri dut, normalean nik ez dut ez txorizorik, ez aragiri jaten. Bai, 15 urtekin hasi nintzen, eta karo, hemen herrian hau egitea ez da, hain normala ez da. Aragi asko jaten dut hemen. Bai, zedana ospatzen dugu elkarrekin, txorizoa jaten, ez dakize, kostillita, el sarmiento, eta nire taparrarekin denbora guztia. Ez zizuten arraro egiratzen edo? Bai, nahiko infernua izan zen niretzako. Badakizu ze, nik uste dudala, normalean juten bazara bide batetik, eta jendea azten baldin bada izketan eta arraro begiratzen, bide hona dala. Derraman behar da bizkara bezan. Ba, eskerrik asko bihotzez, Amaia, hemen txekatzen geha, txuspiren tortilla jaten. Hori da. Badakan maina tortilla egiten. Berriro. Amaia, eskerrik asko itura ederrau erakustagatik. Amaiaren partez, amaina detuko zaitut. Mendian ibili gara, labanda moztu zen eta mendia udaletxearena denez, esan daiteke Samariagon badaukazuela labanda municipal. Eta garrantzitsuena, Amaia, Zuaitz Gurrutxaga nire lankidea, eta Samanigok antza hundia dakate. Samanigon dazkazue 6 kopas eta txuspi, eta Zuaitzek 6 kopa eta dabil txispi. Barkatu, nik uzet ez dela incendiotako, zuteetako alarma, baizik eta txiste txarren alarma. Espiritu txarra joan dira, baino txiste txarrak ez, eskerrik asko. Musika hori? Marrazki bizionetako musika hori? Disney? Kaixo! Zure izena? Irune. Irune, ni Zuaitz, urte askotako. Urte askotako. Irune, zer egiteke? Bai, jarri. Irune, ze musika zen hori? Disneyeko Pocahontasen musika. Pocahontas? Bai. Disneyeko musika? Hori da, Disneyeko musika. Baina pelikula desberdinetako musikak entzute dituzu edo? Bai, egia esan da, Mulan, Lilo eta Stitch, Herkules, Moana, Coco. Mugikorrean dauzkat, playlist baten, hortik ibiliko da, ez da gita. Nik ustut, hemen. Etzenekin nun zenukan mobila? Pixkat galduta, ez dakit, edo non utzi dezaket, bai hor, beste lekuan, barruan, kanpoan. Bai. Eta hori zaizu hor? Zer da? Positak. Postit? Bai. Baina, zer gertatzen da bar? Oso despistatuan naizela eta dana eraman behar dudala positetan apuntatuta, mugikorren gainean, edo zein lekutan jarrita. Postitak? Postitak. Ikusi ezaket? Bai, hartu. Mugikorrean pegatuta dauzkazu, kasu honetan, 4 postit. Barruan ere badauzkat, osake... Nola barruan? Bai, hasierako pantailan, nota pilo bat, hori, egin beharrako gauzekin eta erosketekin, posit digitalak esango niokenik ere. Pilo bat nota, hasierako pantailan, ondokoan. Ikusi daiteke hori? Bai, noski. Pantaila pizten duzu? Bai. Eta hemen ikusten dugu,
Post-it bat. Post-it digital bat. Post-it digital. Baita ere, ez dakit, WhatsAppean nire buruarekin badaukat talde bat, hor nire gauztak bidaltzako. WhatsApp talde badaukazu zure buruakin? Bai, hori da. Irunerekin. Izango zin, postiten barruan. Osa, super post-it. Super post-it. Eta hola beltzen duzu, gauzak esaztea. Bueno. Gauza asko esaztea. Baina hala eta guztiz ere azten zaizkit beste mila. Bai? Adibidez, zer da hola asko azten duzun gauza bat edo... Giltzak. Giltzak? Bai. Giltzan, nungo giltzak? Hemengo giltzak. Etxeko giltzak? Bai, hor txekan denak. Ni izatez hori Gasteizarra naiz. Ados? Donosti biz naiz eta hemen daukagu familiako etxea. Samanigon. Samanigon. Aurrekoan Donostitik etorri nintzen ona, Giltzak Gasteizen, eta ni hemen. Eta ez da behin gertatu, baizik eta askotan gertatu izan zaigu. Askotan? Askotan. Eta, bueno, horrexegatik familian trukotxo bat daukagu. Truko bat? Bai. Herritik badauzkagu etxe ezberdinetan, laguna eta familien etxean, gure etxeko Giltzak. Herrian banatuta? Bai. Irune eta despistatu izateak badauka zerbait onuragarririk, zerbait onik? Bai, nik uste dut, soriontxoago naizela. Ez dakit beti da sorpresa lehenengo aldia, emozioa daukan ere bizitzak nik uste. Txikitan, irakasle batek gurasoi esan zien, Alicia ez izena izan bar nuela. Alicia? Bai, beti en el país de las maravillas bizi nintzelako. Alicia en el país de las maravillas. Niña satelite, beti. Niña satelite. Bere munduan. Alicia en el país de las maravillas gainera Disneykoa ez da? Bai, hori da. Playlistera kutsi behar zenidan? Bai, ez du ikusi azkenean? Ui, mira, posita galduko ditut azkenean eta gero berriro aztu. Pues Disney playlist hori. Ojo, daukagu? Disney? Vale. Epa. Eixo. Markatu, posteta jaso krepak frigoan daude. Hortxe daude, bai. Eta krepak jatera zindu zen? Bai, goze zara? Jango nituzke? Karriko ditut? Opa. A ver. Jo, bale. Txe. Krepa? Eta krepari botatzeko? Hau krepari botatzeko? Bai. Ojo? Espagetiak. Krepa, espagetiak eta tomatea. Krepa, espagetiak eta tomatea. Hori da. Benetan? Ez jarri horpegi hori, bai. Jo? Eta espagetizko krepa. Ona? Gozo. Ona? Eta barrura? Eman einka bat, bai. Marrana da, buena. Zuk asmatu zu? Bai, bueno, da nire resalin. Zure resalin? Zer da resalin? Resaka ez eukitzeko botika bat, ezagir. Resaka nuen egun batean, aurreko eguneko krepak eta egun horretako espagetiak, Batu zenituen? Batu nituen eta... Funtzionatu zuen resaka kentzeko? Bai. Resalin? Egunen batean resaka baldin badukazue? Espagetizko krepa. Espagetizko krepa. Resalina. Bueno, Irune ez da etorri, duela gutxi deitu digu telefonoz, eta Donostiatik Samaniegora etorri da, baina Giltzak Gasteizen dauzka. Beraz, momentu honetan, Irune herrian zehar bueltaka dabil, bere etxeko Giltzak dauzkan norbaiten bila. Irune en busca de las llaves perdidas. Hemen badago norbait Iruneren etxeko Giltzak dauzkana? Zuedenok? Vale, datu importante badaukagu. Momentu hontan, herri hontan, Iruneren etxeko Giltzik ez daukan bakarra, Irune da. Beraz, Irune, ikuste baldin zaude, etorri, hemen zure etxeko Giltza badauzkagu. Teknika asko erakutsi zizkidan despistaren aurka, baina badago teknika bat esplikatu zidana, ez da despistaren aurka, da resakaren aurka. Espagetizko krepa, funtzionatzen du. Zuen buruari galdetuko diozue, zergatik ari da Zuen buruari galdetuko zenioten zergatik ari naizen espagetizko krepa jaten momentu hontan.
Bueno, antizipatzen ari naiz. Larako oparitu dian ardo botila oso edaten badut, herri hontan ez da grabatuko Resakon en Las Vegas, baizik eta Resakon en Samaniego. Ojo al Kristo. Hemen bide txur bat dago. Goazen jarraitzera. Ojo al Kristo, pertsona badago hor lanean eta. Ea ze kontatzen digu. Kaixo! Kaixo! Zer moduz? Ondo eta zu? Ba, ondo, baina zu bezain ondo ez. Lehenengo gauza, ni Mikel zu? Paula. Paula urtazko datarako. Postan ezagutziaz. Berdin. Samaniegokoa? Bai, emangoa. Berrepentea aurkitu zaitut hortxe, saski baten barruan, matxa zanpatzen. Bai. Eta zer da, ardoa egiteko? Ez, hau nire buruari tratamendu deskontrakturante bat ematen ari naiz. Ojo, Kristo, tratamendu deskontrakturankea? Bai, propietate asko dauzka, matzak zapaltzea. Ojo, eta Paula hori esan dizu, medikuak edo nork esan dizu? Ez, ni fisioterapeuta naiz. Adios. Bai. Eta ardoaz ere badakizu? Bai, vitikultorea naiz. 2 en 1? Bai, ia. Ze marabile ez da? Paula, eta zurekin egin dezaket hori? Noski, frogatu nahi duzu? Bai, noski. Txaron pizka bat? Jode, hazi marabile, hemen txe, Paula aurkitu dugu, sesto batian matxa zapaltzen deskontrakturatzeko. Ai, ba, dios. Hemen txe bertan. Bale, eta una da, esan dezu, nola da? Deskontrakturatzea delako, dana hemen utziko dugu. Matzaren barruan, pepitak daukagu, eta zapaltzen ditugunean, hauek, gure oinetarakoa, oso ona da. Ai, ba, dios, bale. Hemen zer horiko, hemen, ai, ba, dios, matxa asko dago, japa, egia esan relajantea da, Paula? Etorriko zara gure upaletegira laguntzeko. Bai, ai, dios. Oso ona da, bai, azalentzako. Joder, elkarrekin sardana bat, dantzatuko dugu, hemen txe. Kontu zen, erori gabe, zatik, nahi esan baldea pizan mugitu zen. Begira, mostoa ja. Bai, ja mostoa ateratzen hasi. Ja daukagu, gero dastatzeko. Bai, jopa. Baina garbitu dituzu gaur, ez? Bai, noski, bai. Eta eskazalake moztu ditut, así que lasai. Bale, primera. Bai. Egia esan, Paula, gustu ematen du, hola xe gotia. Bai, hanka planu edazkanak, bagina, benefizio badazka, hau zenbaten egiten da, Paula? Guk matbilaketa urtero egiten dugu, baina hemen etorri dezakezu tratamendu alako bat hartzera. Ardo, bai, nahi duzunean. Nahi duzunean, ez da, hasi que badakizu, esan egon hemen txe Paularen etorri eta ikusi ze onurak dazkan ardoak. Hau da mostoa, ez da? Bai, daztatu nahi baduzu, bai? Bueno, bale. Itxaron pizka bat. Bai, lasai, Paula. Hemen txegatu nahi, plantatuta. Aga, kopatxoarekin hemen txegartzen da. Zeina, ederra da, Zu egindakoa? Maravilla. Oso ona, bai? Hemen zurekin mostoa egitea. Tratamendu desberdinak frogatu nahi badituzu, nirekin. Hemen geratu pizkatxo bat. Ni hemen txegaltzen, gelitzen nahi. Oso ondo. Uzten dizkizut, hau niretzat, arropa kendu eta toalla jarri. Bale? Bale. Venga. Bale, bueno, Paulak esan dakua. Plaian bezala zeko naiz, galtzak kendu eta galtzak kendu. Igual jo nahi kendu gaina, mentxe, despelotatzen ibiltzeko eta, nik toalla bat jarriet, bestia bazpa hartukot, eta bueno. Etorri. Bale, banua. Kamila prest daukat. Dios, kamila bat hemen txe. Hombre, horrela primeran. Bona guzti jaltzatzen zain, Marilyn Monroe bezala. Kenduko dizkizut beta horrekoak. Hori da. Begira, matzi zoztuta daukat. Matzi zoztuta, eta hori zertarako da, Paula? Itxi begiak. Bai, itxi begiak. Hau poltsarako, primeran. Hotza da, Hombre. Oso relajantia da, Hombre. Kontagoa joango zara hemendik. Bai, egia esan. Jugonez, encantado de la vida. Bai. Fidatzen zara? Bai, noski. Hau da, matz pipitaren olioa. Ia zen oso usai goxoa daka eta... Bai. Eta relajantea da, Gogola segitzen bazu, sistemen botako dut, Hau da hidratantea. Oida. Eta gero bebai, esfoliantea egiteko beste produktu bat daukagu. Aterako dut. Bai. Haze produktu pila baten ditu matxak. Gu pentsatzen ardoa bakarri zera baino ez. Ojo al Kristo, bueno ez. Ojo al uva, kasu entat. Hartzen dugu pizkatxo bat eta
desberdina, ez? Bai, lehen hidratantea eta guain esfoliantea. Horixe da. 20 urte gutxiko joango Hombre, por lo menos. Eta orain, beste produktu bat daukagu, oinetako asaskalak margotzen ditugunak. Bai. Kenduko dizkizut, bai? Bai, aztutan, ja, horako gustora nago. Pizkatxo bat. Bai. Aurpegi berria daukazu orain, Aurpegi berria dakat. Eta guain dakotzen da, esan diozu, azkazaldak margotzeko. Hombre, erabiliko dut matzak, oinetako artean jartzeko, eta asaskalak ondo margotzeko. Bale. Beauty session. Hau da produktu naturala, hemen erabilitakoa, bale? Eza bat horikoa, ai. Bai, nik malabarak horretik magortzen dituzu azkazalak eta modu naturalean. Bai. Kolorea ematen ditu matzaren polifenoleak. Ze kolore daukan? Begira, ardo kolorea. Matxak ematen duen guztia, eta gu besan genuen ardua bakarri zala. Sorpresa bat faltatzen zaigu. Eseritze badaka? Primera, bai. Ba, hemen... Adios, ardo bezala. Opari bat ekartzen dizut. Eskarrik asko, ardoa, azkenean. Hombre. Ardoa edateko hau, ez da? Hombre, orain bai. Orain bai, ez da? Orain bai. Primera, bueno. Ai, ba, Dios, ojo, Paula, hementxe, seri nirekin. Bazken sorpresa, txokolatezko bonboiak dira, baina... Gauza berezi bat dauzkate barruan. Zer dakate? Hau da txuria, ardo txuriarekin egiten duguna. Hau da esnearekin eta gure urteko ardoarekin egiten duguna, bai. Eta hau da kriantzarekin egiten duguna. Hartu nahi duzuna. Bueno, ba, nik hartuko dut, hause, urteko, ez da? Bale, ba, nik kriantza. Kriantza, venga, txintxin. Hala, txintxin. Eta probatu dezagun beste sorpresa hau. Ze ona. Eta orain? Eta orain beste txintxine, bai. Zugatik. Eta gora Samaniego eta gora Paularen sekretu guztiek hementxe. Bueno, Paula, aluzinatuta dago erakutsi diazun guztiarekin, Oso deskontrakturatuta nabil, eta abesti bat dedikatu nahi dizut zuri eta herri guztiari. Baina, esan diate, Paulari omenaldi egiteko, hola kantatu behar dudala. Oraindik irauten du, Oso ondo, Sara Montiel ematen dut. Matxa zapaltzen, soltatzen naiz, kamilan berriz, sendatzen naiz, Paulari entzun da, lasaitzen naiz, nola de Montre altxako naiz. Labanda erretzen ilaito naiz, aztua ikusi tarritu naiz, judasi kulpak botata maiz, larrutan eingo dugu garaiz. Eskerrik asko! Ojo. Bituan? Iepa! Haupa, eguerdion. Ze moduz? Ondo, hemen, zu ezin piztuta nabil. Zu ezin piztuta? Bai. Zeiten zabizoa? Paella bat emiot. Paella bat? Bai. Eta zua behar dozu? Bai, lagunduko zu? Bai. Zein da problemia? Ba, ezin dutela piztu, ezin dut zua piztu. Gaza badao? Igual piztu inbio, A ber, bota. Bai. Hemen ez? Gaza badao? Bai. Da oin? Dale zuei. Badua? Bai. Eta, problemia zein zen orduan? Igual gaz ez dutela piztu. Gaz ez duzula piztu, hori zen problemia. Bai. Vale, jazta, soluzionatu dugu. Izen ez dizu galdetu. Onintze. Onintze, ni zuaitz, urtaskotako. Berdin. Onintze, eta bertakoa Samaniekoa? Berez ni Samaniegokua naiz, baina herrixan ez tozte hori izaten. Zergatik? Ba, aitxa, bergarakua dalako. Bai? Ni udan amendik alde itxondo, da mutrikura juten naz, han kanpinean egoten garelako, eta nire mutila behon da rutarra dalako. Beti amendik kanpo inbiltzen naz. Beti Samaniotik kanpo? Bai. Baina bertaku izatez? Bai. Nahi zinuke Samanioko herritarrei mesua luzatu? Bueno, Samaniegokua nazela. Onintze Samaniokoa da? Samaniegokua. Eta punto. Eta 2001 jaio zen pertsona bakarra. 2001 sortu zen pertsona bakarra? Bai. Nun? Samaniegon. Etzan besterik jaio? Ez, ni. Bakarra?
Bai, eta nahikua. Eta nahikua? Ez daukazu lagunik herrian zure adinekorik? Ez. Osea, kintako baskaririk? Ez dakat. Ez daukazu? Bakarra? Beste batzuekin junbinaz. Beste adin batzuetakoekin? Bai. Gainera kuadrilla berez isaga. Haundixen adalako. Herriko ondiena? Bai. Zenba zarete? 25. Eta egiten zaudena, zinentza da? Kuadrilla osorako. Kuadrilla osorako? Bai. Paella da. Paella da? Bai, vegeta. Nola vegeta? Kuadrillan 5 pertsona vegeta die, vegetarianuak, da onja aragi barekin biudana. Bai? Dana berdurakin. Laguntzen nahi duzu? Bai, egiten? bai, bai. Vale. Ze gehiago botako diogu? Ibarrako piparrak. Ibarrako piperra. Tak. Ingrediente estrella. Ingrediente estrella? Bai. Ojo. Zer da hau? Algak. Alga? Alga nori. Alga nori. Alga nori? Bai. Haure barazkia da? Bai, uretakua. Uretako barazkia, alga? Bai. Tak. Nahikua? Nahikua. Vale. On arroza tokatzen da. Arroza ingurukoa edo zonakoa edo, ero... Ez, dendakua. Nintza, noin? On ura falta. Ura. On pixean mobiu da tapa. Onitz eta bain? Itxoin nahi miu. Itxoin, vale. Oso zehartzia nahi oso. Pote bat. Pote bat? Bai, nintxo garrikotzen. Ojo. Hau? Sagardagoa. Samani egon sagardoa? Nik sagardagoa eraten dutelako. Ardaurik ez tozu eraten? Ez. Samani goko zeat, ardaurik ez tozu eraten? Ez dut eraten. Eta herrian taberna batera aldi mazoaz, sagardoa badau? Ba, ez esango naban. Nahi nuke luzatu mezuen bat herriko tabernariei edo? Ba, sagardagoa ekartzeko behintzat niretako. Zer zeran analizateko. Sagardo bizka. Zut? Bai, bitxuko. Altxa. Tak, ojo. Brutala. Brutal. Hemen dukagu, honintze egindako paella vegetarianoa. Baina oso ze falta jako. Zer egin? Azken tokia. Barazkia? Kiguixa. Zer? Kiguixa. Eta kiguixa zertako? Kakaitxeko. Binetan. Arrozak zikatzen da benez, kigui pixkat. Tak, Eta, hau, gainetikula? Bai. Eta, kiguera jarri dugu. Paella vegetariano? Kompleto. Kuadrilla etorri horretik probatuko dugu, txef honak bezala? Bai? Asko? Hau badaukagu. Bai. Da postrerik? Bai. Zer da hau? Roskillak. Roskilla? Bai. Segati hau besoka baten nola? Hemen bedeinkatu egiten dialako. Hemen? Bai. Hau zer da ermita bat? Bai. Kristoren ermita. Eta hemen bedeinkatzen diat roskillak? Hori da zertarako da soka hau? Ba, Kristua itxintxilekatzeko, eta gero bedeinkatu itxon die, eta listo. Hartu, da jan. Da jan. Eta, hau ja bedeinkatuta daude edo? Ez. Eta bedeinkatuko ditugu edo? Ba, zarratu da dau. Itxita dau? Bai. Osak, ezin dia bedeinkatu? Bueno, zuk bizarrekin kristonantza bakazu. Kristonantza dauka lanik? Bai. Jesu kristonantza? Bai. Eta, zesan nahi duzurrekin? Hau lan ipini, da nik txintxiliko bengot. Ojo! Hemen, listo. Zuen? Listo, lista. Ya está? Un jatera, venga. Nola ez, honintzekin? Sagardoa. Sagardoa. Bueno, honintzen, paella iterakoan berri dore, gazarekin, da zuarekin arazoa badauzkazu, hartu maina hauek, amaianak,
Zua pizteko lagunduko izute, Kuadrillantzat egin zupaia. 25 laguneko kuadrilla. Lara, ongi etorriko litzaizuke lanerako kuadrilla hori, Ermita itxita zegoen, baina nonbait nik Kristoren antza daukat, nik besoak zabaldu eta hala bedinkatu genituen roskillak. Lara, zuk emandako botila da, itzuli nahi dizut, ze hau guztia edaten badut, Kristoren itxura ez dakit, baina etxo un Kristo bukatuko dut, nahiko edan dut, eta inspirazioa iritsi zait. Heredad de Aduna upategi berriaren diseinua. Vale. Upategi hau litzateke, Lara, heredad de Aduna. Gero, esango zu, hau zer da? Pagoa edo lizarra ez. Haue dira, mainak, reklamo turistiko bezala, direktamente jarriko nukeia kanpandorretik, astoa zuen upategira, lotuta. Eta hau, pentsatuko zu agian dala Bako, el rei del vino. Ez. Pagadi jarriko dugu hor, kamila baten gainean, uda eta negu. Eta gero, hau pentsatuko zu dela, txorimalo bat, ez, ni naiz, Patrik emandako txapelarekin, eta roskillak bedeinkatzen. Eta azkenengo detailea. Iruneren etxeko giltzak, badazpada. Zer iruditzen? Nahiko ondo. Ba, ojo azkenengo notizia. Gasteizko Artiumetik. Vale, hor dago, Gasteizko Artiumen. Eskerrik asko hori. Herritarren aipamenak, ardoaren ondorenak, alaitasun nabarmenak, eskertuz parte hartutakoak, ta begira zaudetenak, ardo zapore darrarekin, agurtzen zaituztet denak, agurtzen zaituztet denak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Esaera zar batek dio, herri txiki infernu handi. Ba, herri hau infernua bada, biba infernua, eta biba zuek. Gora, Samaniego! Gora! Eskerrik asko.